Bale, hau egiteko, ja da movida bat. Orduan, hemen daukagu mirrorra, aprobetxatuko dugu mirrorra daukagula, ez aplikatu mirrorra, bale? Eta egingo duguna da, hartu aurpegi hauek, hemen ertzean dauzen aurpegiak, eta barrurantza estudio bat egin alo bruto. Bale? Behin estudio hau daukagula egin da, importante, hemen irekitze, aplanatuko gotorrela, bai, egoteko la zuzen. Hemen importante irekitzea ondo, bai? Erraztuko dugu lana pilo bat hemendik aurrera. Orduan hartzen dugu goiko zera, lamina hau, movida hau, eta gorantza eta bekoa berantza. Ideia da egitea hemen zirkulu bat. Ez dakit, egingo digun loop tool circle, egiten digu, bale, perfecto. Zer hau izango da, izango da, hauaren, osea, odia, ez? Hemen hau ganbara ingo dugu. Orduan, alboz jarriko gara, ikusiko dugu nondikan jun barran hau, demagun hemen. Eta ingo dugu esturude bat barrurantza. Vale? Eta alo bruto, horrentxe bertan alo bruto, beste esturude bat ona. Eta hemen giratu. Barrura, ez? Hemen kontrol erreak sartu daitezke. Eta justatu pizkatxu bat forma hau. Bueno, hau da ideia a lo bruto. Hemen hau ganbara hau izan barko da zabalago barrutik. Orduan hartuko dut hau eta zabalduko dut. Zelan egin dezakun moderra zaten. Hartu dut hau horrela. Horre. Bale, eta hasi barko gara lan egiten hemen barruan. Kentzen dugu mirrorra da. Honen kentzen dugu mirrorra. Eta ze behar dugu hemen? Bueno, hemen behar dugu mosketa pillo. Ze honek egin behar dugu forma hau, behitxu. Zer behar dugu hemen egin behar du forma hau. Hemen diketorri, Espainia, eta gero barrurantza egin behar du horrela, ahogan bat. Bale, orduan, beharko dugu mosketa hemen, bai, beharko dugu mosketa batzuk. Bale. Torriko gara, biu, kenduko eta hau, bale. Orduan, zer egingo dut? Egingo ditu kontroler ezberdinak. Bale? Lehenengoa bastante gertu hemen ertzontatik, eta gero barrurantza sartu, sin más. Bai? Orduan, geratu beharko da, holako zer? Hemen, behar dugu forma hau emon, eta gorantza. Eta orain atondu beharko dugu hau, porque honek egin beharko dau, ona etorri, hauek ona etorri beharko dira pizkatxu bat, hauek igual atera pizkatxu bat, bai? Espainiari forma emoteko. Parterik zailena izango da ahoaren ertza. Vale? Parte hau izango da zailena. Hemen hau atonduko dut ez egoteko erabili doble G, erabili mugitzekoa, erabili behar dozuena, hemen, bai? Parte hau hasiera baten nahi dugu egotea nahiko garbi, baina gero egingo dugu tolesduko dugu eta besteren gainetik. Ikusiko duzu. Bai? Orduan, ahoaren ertza behar dugu alo batera ekartzea, hauek ere. Kontuz ez ateratzea aurpegiko bestaldetik, bale? Ez ateratzea aurpegiko bestaldetik. Gero, sartzerakoan hortzak, ajusto beharko dugu hau, baina, bueno, oraingoz, uzten dugu hortikan. Bale, horako zozer. Kontuz marra danak, bai, hauek jarraitzea modu logiko baten. Bai, doaz irekitzen. Bale, abertzean funtsatzen dauen subdivisionekin. Subdivisionekin eta sartzen badiegu mirror. Bale, ikusten dozuenez, daukagu hemen zulo bat, ez? Zuloa hori ez dugu nahi. Orduan, hasiko gara, Espainiari forma emoten. Hauek egon barko dira barrurago. Bai, zer behar dugu Espainiak forma polita izatea barrurantza. Hauek joango dira ere barrura. Bai, erabiliz division eta kendu, jarri, kendu, oza, depende ze behar duzuen ikusi, bale? Nahi baduzu ikusi forma orokorra, gure baduzu Espainiaren edo topologiaren edapena.
Hauek adibidez, nik botako nituzke pizkatxuak eskumara, doble F-rekin. Pizkatxuak, Goikoa, joan ez. Vale. Eta gero goikoa, goiko Espainia. Ikusten baduzu esaila dala ikustea tal, kentzen duzu mirrorra, eta horrek laguntzen da, bale? A ver, subdivisionarekin. Vale, claramente hemen zeo zer egin behar dugu hauarekin, ez? Hau, igoko. Hartuko dugu hemen proportional editing, baino connected only jarrita. Bestela hartuko luke goikoa. Eta hasiko gara haua mugitzen. Izteko ondo. Jakiteko ondo funtziatzen badauen. Hau oso gertu dago, bai, bi marrauek hemen egotea gertu ondo dago, baina justo ja hemen behan gertu egotea ez deko zentsurik, orduan. Mierda. Zuko ditugu marrauek. Eta bi. Zara, bakar nahi dut hau. Hori, kenduko proportional editing eta doble G. Hauek ere. Fijatu naz, behan eta goian barras berdina dauzela. Que cagada, no? Bai, zenbaki ez berdina goian eta behan. Vale, hemen, komisura, hau da parte oso importantea. Komisura da oso komplexua egiteko. Lortu behar dozuena da sartze hau barrurantza eta tolestea komisura, osea, tolestea hau parte hau bere gainean. A ver, hemen hauek oso gertu daude. Bai, subdivisionekin geratu behar da, garbi. Da erraza, Eta orain ingo diot pizka gorantza, porque parece que está triste. Baina ez utzunik geratzea, bale?
Deko zeo zera, raro. Ez daki zer dan, ez dut hau. Barrura gozun bat bala. Lagundu alzaret ere eskulpidoarekin, Naiz eta retopoa egin dagon, hartu dezakezu hau. Eskulpitzera jun. Eta hemen, adibidez, nik erabiliko smooth. Zeo zera, raro deko, eta ez daki zer da. Deko parte oso luzea. Hori da. Esto eta hau guztia jumar dala gora, puede ser. A ver. Ingo diot, hau asko ateratzen da nik uste. Oso zabala da, ez? Bai, oso zabala da parte hau. Eriko Sculpt eta C. Vale, goitikan ikusita. Distantzia asko dago. Bale, ingo dugu froga bat, eta horrela ikasiko duzue erramita berri bat. Ezagutzen dituzue shape keyak? Bale, zer dira shape keyak? Hemen behan, daukagu shape keyak. Shape keyak balio dabe, adibidez, nahi dugunean hartu demagun daukagula esfera hau, bai? Eta nahi dugu sortu, maian ditzen dira blend shapeak, erabiltzen dira guz askotarako. Sortzen dugu shape key berri bat, hemen usten dugu bat basikoa, bazpadan, eta berri bat sortzen dugu, hau batean jartzen dut, eta hemen deformazio bat sortzen dut, demagun, hau, a ber, demagun, hau, bale? Orduan, Blenderrek gorde ditu bi forma, hasierakoa, zala hau, eta berria, eta guk animatu dezakegu erabilita bi forma hauek, horiek dira zeiria, bale? Erabili daitezke aurpegiak egiteko, aurpegikerak, erabili daitezke mila gauza egiteko. Nik erabiltiko dut orain erabakiak hartzeko, porque ez daukit zehozkia bertazen tipo honi, egingo dana da, zeitki bat gorde, berri bat egin, topera jarriko dut, eta hemen aldaketak egingo dudaz. Eta gero konparatuko dut, haber zein gustatzen zeran gehiago. Orduan, shapekeyak gordetzen dau puntu aldaketak.
Orduan, egin got. Pintzera txikiago egin got. Hau horra badoa. Honak bera badoa, hau, adibidez, sudurra, ez? Inketen diote hemen, olako zeo hemen, no seke. Aber lortzen duan, bilatzen duan forma. Vale? Eta behin, daukadala hori, hartzeo zeibkia eta esate dut, vale, zegoen horrela, eta dinda horrela. Bueno, pues, gustatez gehiago, ez? Osa, egin ditugun aldaketak, heldu dira beste puntu batera interesanteagoa irutzen zaidena. Vale, ba, aplikatuko dut, pertsona zona, eta zer diot, apply all save keys. Eta aplikatuta geratzen da, bai? Izan daiteke modu bat, ba, jakiteko egiten ditudan aldaketak gustatzen zaizkidan ala ez. Osa, erabili daitezke mila gauzetarako, normalmente ez dira erabiltzen horretarako, pero, bueno, erabili dira. Vale, orduan, hori ahoa, ez? Bueno, ez dago tokian, baina gutxi gora bera heltzen ari da. Beitxu, beste zeiki bat egingo dut. Jarriko dut baten. Eta, hemen ingo ditut aldaketak. Vale, beste gauza bat egin dezakeguna. Vale. Hartu dezaket hau, hautatu dezaket hau, eta izkutatu. Eta goiko partearekin egin lan bakarrik. Hori badakizu, ezta? Izkutatu ditzazkezuela aurpegiak. Orduan, izan daiteke modu bat, ba, ahoan lan egiteko. Bai, komisuran hasiko dira gauza komplikatzen. Ez egin parte hau finegia, bale? Parte hau, jendeak egiten dago gero superfina, pentsata dauelako hemen daukagula papera, baino ez. Hau, komisuraren barruko partea bastante potoloa. Vale, zelan egiten da inverse? Fuck it. Alt H. Eta haren select inverse, hori da. Eta H, hori da. Juan, hemen. Noa. Gauzak atuntzen. Zaiatuko naz puntuak egotea ekidistante. Gutxi gora bera, hain artean. Fijatzen nahi naz marra hauetan, bai? Marra hauetan. Aber zelan dauzen, besteekiko. Osa hau dago oso, ez dago oso erdian. Gero nahi dotan gelu polit bat izatea hor. Hau barrurago ere bota ezakegu. Bai? Hau zer da? Acojonante, hori da, egin dozun, oza, 0,2ko bokillarekin. Es 0,4. 0,4? No me he llegado todavía, y lo he hecho en grande también. Joder. Digo, me la pillado, sí que probarla. La IA? Sí, la he pillado. Ah, vale, va, gero probatzen dugu. Hay una opción para sacar una foto de frente, la que hay atrás, y para hacer más perfecto todavía. Y me debes coger ahí eso y hacerlo. El año pasado se hace con el escáner, pero esto lo hace mejor. Estás convirtiendo en un esclavo de la IA. Un esclavo de ella se lo utiliza. Yo lo estoy utilizando ahí. Ondo. A ver, konparatuko dugu hau. Ez da aldaketa askorik ikusten, badago aldaketa, baina ez da askorik ikusten. Gehiena barruan dagoelako. Gehiena solamente izango da hemendik. Pero bueno, aplikatuko dut ere, ze gustatu zait. Ba. Arazo hori dago hemen. Hori da. Igual saltuko dugu pizkatxoa barrura.
justo ikusteko itxaltxu bat hor. Sudurran segin dezakegu, venga. Gordeko eta hau beste izan batekin. Bueno, hemen pasanaz 7 pueblos. Zaitzatuko hori pizkotxu bat. Ondo, eta hemen Beto lantxe pintz non dago? Pintza aprobetxatuko iteko den pizkotxu bat. Vale. Munduko ditut marrak. ¿En serio? ¿Vas a ver el vídeo? No me vas a se escucha el vídeo, fijo. Pentsatu izan dut brometan zala. Pentsatu dut brometan zala. He dicho, vaya vacileo, ¿no? O sea... Vale, orduan, orain konparako dugu. Horrela zegoen, eta ona aldatu dugu. Ez dugu zertan erabili behar a tope, jarri dugu erdi puntu batean. Vale, tiratuko dut. Bai. Claro, su kafe bat, eso zer Maximo. Markatu, Lasai. Bueno, urrengo bideoan jarrituko dugu hau barbarekin.